Que patxaki. Ja. Kaixo egunon, Bilabonako udaletik. Eider Esnaola, idazkaria eta Laitz Bilbao ingurumen teknikaria. Eta, deialdia egin bezala, ondoren baratzen zozketa egitera goaz. Azalduko dut pixkatxo bat, nola jundan, 34 partzela daude esleitzeko, eta 27 pertsona apuntatu zehatzen. Orduan, sobran gelditzen dira partzelak, eta egin duguna izan da, okerren dauden, malda hondienean dauden eta itzalean dauden partzelak egin ditut, batzuk behintzat egin ditut zozketatik kendu, bai, sobran geldituko dira. Ez dakit ikusten dan, izar gorria daukatenak izango dira, bai. Orduan, horiek kendu egin ditugu eta gainontzekoekin egingo dugu zozketa. Eta gero adierazi ere, mugikortasun murritza duen pertsona bati gorde zaiola zuzenean 3. partzela. Dala txabolatik gertuen dagoena, ezagutuko duzue gehienek. Ondoren orduan zozketa egingo dugu, bolitak ateratzen joango naiz, eta bolita bakoitzak partzela zenbakia adieraziko du. Orduan, lehenengoa izangoa Maria Dolores López Elolari adjudikatuko esleituko zaiona, bai? Hogeita 22. partzela. Ez dakit ikusten da. Bale, bigarrena, Elena Ángel Argiles. Berriz egingo dugu, atea indiana batzuk. Hemezortzigarren partzela. Hirugarrena, Santiago Pagola. Laugarren partzela. Laugarrena, Ander Gómez Fernández. 14. partzela. Bosgarrena, Iban Urtzulaia. 30. partzela. 6. Mirari Errondosoro. 16. partzela. Hurrengoa, 7. Jose Joaquín Rodeiro. 15. partzela. Hurrengoa, Maria Isabel Sainz. 21. partzela. Hurrengoa, Juan José Arrastoa Malkorra. 6. partzela. Hurrengoa, Juan José Rodríguez Benito. 22. partzela. Hurrengoa, Miriam García Sánchez. 17. partzela. Hurrengoa, Janire Jaurrieta. 31. partzela. Jose Ramón Alzugaray, barkatu. Jose Ramón Alzugaray. 5. partzela. Hurrengoa, Alberto San José. 20. partzela. Hurrengoa, Sara Puga. 11. 11. partzela.
Hurrengoa, Juan Jose Goikoetxea ezponda. Zazpigarrena. Hurrengoa, Maricruz Etxeberria Cardenal. 13. Hurrengoa, Itziar Eizmendi Zubeldia. 9. Hurrengoa, Manuela Lantxarro Díaz. 19. Hurrengoa, Iban Sánchez Lantxarro. 2. Hurrengoa, Manuel Caballero Dávila. 29. Hurrengoa, Virginia Mestoy. 1. Mari Carmen Irazusta. 10. Hurrengoa, Alberto Ariño. 12. Hurrengoa, Ángel María López Tolosa. 23. Eta azkenik, Miguel Jesús Noble Garziarena. 8. Ba, listo, honekin bukatuta ematen dugu zozketa, eta, bueno, hala ere publikatuko da, eta erreklamazioak aurkezteko epea izango dezute. Eta, bueno, zorionak, eta egingo dugu bilera bat zuekin denakin biltzeko, eta pixkat lanean hasteko. Bale, zorionak, eta animo. A ver, las paredes.